Eta lanbide heziketako ikasleak gara. Hasierako lanbide heziketako malgu eta egokituko ikasleak. Ni nora, Kajigan, Azpepioa da. Ni Arturo naiz. Ni Maitane. Ni nuke naiz. Aurten administrazioa zerbitzuetako oinarrizko lanbide titulua ikasten ari garen. Birrindutako papera erabili dugu. Hola eta ura. Nahastu ditugu gure eskultura egiteko. Eskubidea. Aurten lehen aldiz guk lanbide heziketan ikasteko aukera eta eskubidea izan dugu. Desegiten ikasi. Guk ere desegiten ikasi dugu, papera txikitu nahastu eta berriro forma eman diogu hezkuntza ere desegiten ikastea bada. Rutina. Gure zikloa gurpil baten modukoa da. Etengabeko mugimenduan hasierarik eta amaierarik gabe. Lau galuza. Gurpilak 4 geruza ditu. Gure zikloa 4 urtetakoa delako. Urtero lanbide ezberdin bat. Biziklapena. Horixe da gure eskurak erakusten duena biziklapena, bai materialetan, bai hezkuntzan, bai bizitzan. Gure lekua, gara, zirkuloen baten.